Arraunkada bakoitzak helmugara hurbiltzen zaitu, baita zure helmugara ere. San Miguel Liga. Arraunkada bakoitzak helmugara hurbiltzen zaitu, baita zure helmugara ere. San Miguel Liga. Agur terdi berriz, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi Bordeletik, Bordeleko CCI bandera, Bordeleko merkataritza eta industri ganbararen bandera San Migueligaren lehen jardunaldi puntuagarria eskaini behar dizuegu. Jarraian, erlojupeko estropada izango da. Hasiera batetan antolaketak San Miguel Ligak pentsatua zuen hemen estropada erlojupekoa izatea, baina binaka irutxan da eta lehenengoz Kamargo igo berria eta Zumaia gero handi minutu batera zenkapenaren arabera beti gora Kaiku eta Hondarribia lehen txanda, baina ez da horrela izango, banaka izango da erlojupekoa. Hau da, Pasaian egin den bezala, San Juan eta San Pedroren estropada ere muan, baita ere Astilleron, formato hortan izango da Bilbon, baita ere Ibaian, Ibaitzabaleko uretan, formato horretan joango da estropada. Amaiketarritan hasi dugu gure saioa, eskaini dizkizuegu protagonisten hitzak, hemen izandako ustekabekoak, tirabirak, atzo, antolaketa arazoak tarteko ezinezkoa izan zen estropada jokatzea, atzokoa etzen puntuagarria izan behar, gaurkoa ordea bai, eta ea gaur ontzia behintzat hementxe ditugu denak, eta ea kirola izbide dugun hemendik aurrera, eta ez antolaketa gora berak. Jose Luis Ertizia Baserri, eguerdion berriro, eta hementxe ditugu ontziak, tentsio handia antzematen da, ez jakintasuna, lekua ez ezaguna, korronte handiak estropadaren honetan, Garona Ibaian, eta antzematen da ligasirako tentsioa, eta inguru berri honek sortzen duen egonezin hori ere bai, ezta? Bai, inguru berriak eta atzo gertatutakoak, gauian gertatutakoak, nik uste pixka bat azaldatu egin ditula, jende guzian urduritasun puntu hori gehitu egin dula, ez? Nik uste behin uretara bota ezkeo eta beroketak egin, eta jirtera momentu hori iritsi eta kirola estropadan pentsatzen daudela kirolari guztiak, eta gainekoan eguraldia ona da, eta ikusi behar dugu hori, luzeak, gorakoak eta berantzku horiek ze aldea izan dezatakeen batetik bestea, eta taldeak nola moldatzen diran, ez? Esan behar da, ziabogak bestela baino bat gehiago direla. Sei luze eta bost ziaboga. Ez dira, 3 itsasmila, baina 6 luze eta 5 ziaboga. Eta hemen ditugun korronteekin ziabogak egitea ez da lan erresa, Baserri. Bez, arriskutsua eta agian ez genuke horrelako gertatzen nahi, baina agian ikusiko dugu ezusten bat ziabogan batian, luze bakotxa 926 metro izango lituzke, 6 luze eta 3.000 horiek osatzeko 6 luze horietan, eta nik uste oraingoz baldintzak neko onak direla eta eguraldiare lagundugula. Hementxe dator Kamargo, hortxe dira Pedro Gabantxok prestatutako gizonak, eta goaz Gaztainazpi lankidearen ingurura. Ibon, delegatuen inguruan izango zara, konta iguzu nolako sensazioak dituzten, ze itxura duen tribuna horrek eta nolako gorputzaldiarekin ditugun klubetako arduradunak. Eguerdion berriro. Eguerdion berriro ere, Mikel, eta hemen, zuk esan duzun moduan, tentsioa nagusi da. Direktiboak ere urte osoan egon dira, honen zai, eta hauentzat ere hasiera oso gogorra da. Eta hemen, direktibo batek esaten zigunez, korrontea arazo izan daiteke, batez ere amaiketan eman baitu, urak buelta amaiketan hasi da ura berantz, eta zioenez, lehenbiziko txanda hontan, urak indar gutxiagorekin jetxiko da, eta horregatik ere hemen pixka bat kezkatuta dabil bat baino gehiago. Ea zer gertatzen den, gu saiatuko gara erlojupeko estropada zuei behar bezala eskaintzen, eta Kamargo hortxe dugu prest jadanik. 20 segundutan hasiko dira lanean hauek, Erne beraz, hortxe joango da eta berehala, Kastanedoren agindutara, Kamargo. Badoaz!
Abiatu dira kantabriarrak, sorterik onena, opa diegu, noski hauei, igoberriak dira, lehen estropada dute San Miguel Liga, Maserri. Bai, lehen estropada eta pixka bat hori, ez? Urtean zehar deboraldi hasieran egin dituzte Kantabrialdean estropadak, ez hor dituzte Kaja Kantabria, Hiperkor eta Sotilezan egindakoak, eta esan Kantabriarrean hiru oilarroien atzeko laugarren talde izan dela, ez aurretik izan dituzte Astillero, Pedreña eta Castros txandakatuz, eta beraie laugarren, baino nik uste dute Gamantxok moldatzen duen, moldatu eta prestatzen duen taldeak, gogotzu datorrela, beti goruntze datorren taldea dela, ilusio handiakin, eta aleginduko dela denak teorian ematen diogun azken leku horretatik ies egiten, ez? Irteralekoan orain Zumaiarren Telmo deune ontzia, ere alabiatuko dira, badoaz, hortxe dira, Zumaiarra, Xanti Zabaleta urten prestatzaile, Lucia Olasagaztia hundiari hartu dio erreleboa, eta hortxe dira, Zumaiarrak Unai Osa gaur patroi lanetan, zerrenda ofizialen nintzate hori jarri digute, eta Jokin Gijarro, normalean titular modura aritzen dena, gaur ordezkoen tostan utzi du Xanti Zabaletak, hortxe dira arraunlariak aldaketa desente demoraldi hontan Zumaiarren artean, baina oso estropada txukunak egin dituzte demoraldi aurreko saioetan, eta epe berri bat orain Xanti Zabaletaren agindutara. Eta berehala abiatuko da, haundietako bat, Kaiku, Jose Luis Kortak prestatutako kuadrilla. Badoaz! Hortxe abiatu dira, hortxe ditugu, Azier Zurinagaren agindutara Kaikutarrak. Eta aurten argi dago, ez dutela ez etxeko arraunlariekin aurreko demoralditan izandako gora bera sorta hori, kupoa direla eta ez direla aldaketa asko egiten zituen, ia bi kuadrilla zituen, bata ligarako, beste bat beste txapelketa eta estropada nagusietarako, ligatik kanpoko estropadetarako, aurten alde hortatik arazorik ez, baina gizon garrantzitsua falta dira. Kaikutarren ontzi galaktiko horretatik, Aitzola Herrizabalaga, Luciano Prego, Mario Arranz, hau etzen titular peto-petoa, baina hor estropada batzu ligan egindakoa zen, Miguel Ángel Ruiz, Leandro Salbaño, lau galaktiko, galdu ditu demoraldi honi begira eta aldaketak. Eta Hondarribi ere prest da, Hondarribi oraintxe abiatu da. Badoaz Hondarribiarrak, Mikel Orbañano zen kuadrilla, Amunarriz patroi lanetan, eta Hondarribian ere gizon garrantzitsu batzuk falta dira demoraldi honetan. Ibon Etxeberria, Aritz Gallego, etxeko hankekoa, Arkaiz Goñi, hau San Juan aldera joan da, Imanol Mujika, hau Astillerora. Baina Arrobiko gizonak alde batetik, bestetik baita ere, Garikoitze Uranga, fitxatu dute, Zumaian eritutakoa. Hemen lehen erreferentzia, Kamargorentzat lehen Ziabogan 3 eta 35 kontutan izan, 6 luze eta 5 Ziaboga ditugula gaurko honetan, eta lehen txandako lauontziak lanean ditugu jadanik, maniobra egin du Kamargok, eta orain ikusiko dugu korronteak nolako eragina izan dezakeen, joaterakoan, etortzerakoan, hor dago gaurko gakoetariko bat, eta Ziabogetan asmatu ere egin behar da, Ibon Gaztainazpi, seguru nago hori, goitik eta behetik ezan dutela internatzaileek estropadaren atarian, ezta? Hori da, eta batez ere kanpoko Ziaboga horretan, adibili beharko dugu, korrenteak ikeragarri tiratzen bai du, eta patroiak ontzia pixka bat giratu orduko, ontzia balizaren gainera joango da, oraintxe momentu honetan Zumaia ikusten dugun moduan. Begira bestela, atzeko txopan ateatzen duen zurrunbiloa trenerua giratzean. Hor baliza dagoen tokian, esan bezala ikaragarrizko zurrunbilo eta zirimula daude. 3 eta 32 Zumaiarren denbora, eta Kamargo baino 3 segundo azkarrago, eta hori albiste ona, lehorretik ontzibarrura helduko zen jadanik, eta Baserri
zuzpertuko dira, Zumaiarrak piztuko dira hori entzun da gero. Bai, nik uste dut hemen lehenengo multzoko talde honetan helburu hori dela, azken leku horretatik igezi ahal izatea, eta lehenengo referentzia horietan 2 segundo aurretik joteak, zerbait da oraindik beste 5 luze geratzen dien momentu honetan, orain ikusten dugu 3. Kaiku datorrela lehenengo ziabo gau ematera, arraun txikiak inprest aurrekoa, eta oraingoz ikusten da orain arteko 3 ontzi hauek oso ondo moldatzen ari direla ziaboga emateko garaian, 3:28 ikusten da ontziak txandako ontzi hauek aurrea dijoazten neurrian denboak hobetzen ari direla. Orain zai talde honetako azkenekoa Hondarribia, Ea hortxe ditugu Hondarribiarrak ere, hurbiltzen ari dira, eta hementxe ditugu Amunarrizen agindutara. 3:28ko denbora Kaikuri emandakoa, 3:28 orain arteko denborarik onena, eta hemen da Hondarribia. Hor dira Hondarribiarrak, hurbiltzen, hortxe ibiliko dira, Baserri? Bai, denborar orain Kaikuk egin dut denbora honena 3:28, orain ikusi behar Hondarribiak ze denbora egiten duen, ikusten da Hondarribia. Kamargo bien bitartean, bigarrengoan 6:11, orantxe emango dizuegu Hondarribiren denbora, 3:33, Hondarribiren denbora. Beraz, lehen maniobran, Kaikurentzat 3:28, Hondarribik 3:33 tartean Zumaia sartu da. 3:32 Zumaia bigarren, Hondarribiak 3:33, Kamargok 3:35, eta hor dago datoa, Kaiku aurretik lehen erreferentzian, baina guztira erreferentzia asko izango ditugu gaur, joan da etorri, 6 luze 5 ziaboga, eta Kamargoren denbora orain, bigarren maniobran, 6:31, hemen dator Zumaiarren Telmo Deun trainerua. Bai, eta rimuan berdintxu, abiadura 36 paladan, Ibaian aurka eta Ibaian alde, ikusten da hemen ziabogetan, hemen erni bili berdute behitu Zumaian ontzi bat oso zua jun eginda, zenbateko ziaboga egin dute. Neurri hartu behar, hor dago gakoa, 6:24, ez dira posik izango, maniobra hori ez da nahi bezain txukuna izan, baina asmatu egin behar da, neurri hartu behar. Bai, goien normala da, korrentia bultza egiten du, eta horre ikusi ditugu orain arteko lauzia bogak boian kontra eman dituztela, hemen ikusi gu lehenengo irterako boi honetan Kamargo zertxoa zabaldu da, eta bigarren Zumaia oindik gehiago zabaldu da, oin ikusiko dugu Kaikukoak zer egiten duten, Oskar Gomez aurrekalaiak hartu du, arraun txikia, hortxe dira Kaikutarrentzat 6:15, 6 minutu eta 15 segundo bigarren ziabogan Kaikurentzat. Barkatu Mikel, gurekin dugu, Luis Mari Goikoetxea, Zumaiako ordezkaria. Bueno, Luis Mari, egunon, beste urte bat gehiago? Bai, erraza ez da, baina, saiatuta aurten goien geletxe gumo egiten dugu. Estropa zira bintzat, ondo, bigarren ziagoan Kamargon aurretik, eta diferentzia pixka batekin ere bai. Bai, hor eltze joen, da hor labukatzen du, bintzak gutxi jena, azken Kamargo atzian lagata, eta gero ikusiko du, sekretatzen, porque hemen egosak gau sekretatu lege gaur da. Zumaia berritu bat ikusiko dugu aurten, entrenatzaile berria, eta arraunketa ere berria, ezta? Bai, gizu, hemen Maxu Agoitza bere liburu egitzen du, eta, berria jarri du, eta nik uste, momentu amintzat ondo guazela eta ikusiko du, noaino aliatu lehiken. Atzokoari buruz, modu laburren zerbait, Luis Mari? Nik atzokoen buruz, desastria esatiare, nik uste ez tala gehiagik izango. Uste bungalo batian 6 lagun sartzia, guri etzeu importik kotxen loindare, baina hor arrablaino eta lan nahi behar jende horrei, horren deskantzua behar du. Eta nik uste datzo, oso baizki. Batzuek bi bagarrik bungalo batien da guzei onginan da. Eskerrik asko, Luis Mari, eta sorte hon, gaurko eta liga guztirako.
Erreferentzia orain Hondarribiarena 6:24 bigarren Ziabogan Kaikuren denbora da honena. 6 minutu eta 15 segundo hemen duzue zailkapena. Bigarren Ziaboga egin eta gero, joan da etorri osoa egin eta gero Kaiku 6:15 eta gero berdindurik Hondarribi eta Zumaia 6:24, 6:31 Kamargo, 3 koska garbi, Jose Luis Erkizia. Ikusten da Kamargo lau talde hauenetan demoritxarren egiten nahi dela. Zumaiak estropada polita egiten ari da, Hondarribiakin bateratua, bigarren Ziabogonetan denbora berdinean, eta ikusten da lauetatik zertxo bat hobeto moldatzen ari dela, Kaiku taldea dela, ez. Erritmotaz hartu diogu bat Hondarribiari korrientean alde 36ra eta alderantzi Ziabogo eman dageo korrientean aurka Kaikure 36ra, ez. Ikusten da erritmo sort daudela, ez. Agian neurriak aldatuak dituzte, ez. 10:35 Kamargok orain 3. Ziabogan, 10:35 Kantabriarrentzat. Eta hortxe doaz. Pedro Gabantxo prestatzaile eta aurten Kantabriarrek kuadrilla indartu dute, noski, sustraia, zutabea, bizkarrezurra, lehengo urtekoa dute, baina heldu dira bai, Jose Luis Arena, Miguel Lado baita ere, esperientzia handiko gizona, Pedreñan hainbat urtetan aritutakoa, eta Francisco Javier Pascual ere bai, hau Kaikun eta Castron ibilitakoa, Luis Villar ere bai Castrokoa, badira, odol berria sartzen alegindu dira, badakitelako ze maila handia dagoen San Migueliga. Hemen dira Zumaiarrak. 10:26, 9 segundo azkarrago beraz, 3. maniobra horretan, 10:26 Zumaiarrentzat. Jende asko estropada bertatik bertara ikusten Ibaiaren festa da, hemen festa handia 7. edizioa du festa honek, ekitaldi asko, kirolarlokoak, baita ere abeslariak eta dantzariak, egundoko festa hemen. Eta gaurtik aurrera ardoa maite dutenentzat, eta hau ardo mundutan unibertsitatea da, hementxe da Binespo asoka handia. Baina gu San Miguel Ligarekin ari gara. Hemen da lehen txandan 3. Ziabogan Kaiku Jose Luis Kortaren kuadrilla. 10 minutu eta 12 segundo, eta erreferentzi guztiak txikitzen ari da lehen txanda honetan Jose Luis Kortaren kuadrilla. Eta bizka bat hemen hain izen kalkuloak egiten Kaikuri, ez, multzo honetan aurren nahi dena, lehenengo luze hori 3:28 egin du, eta bigarren luzean korrientean aldeko horretan 51 segundo gutxiagoan egin du, ez. Horre esan daiteke minutu erdi bateko aldea dagola korrientean aurka edo korrientean alde lan egin, ez. Hondarribi eta Kaikuren arteko erreferentzia 11 segundo bizkorrago, GPS-aren datua da, fede handia dugu guk teknologiarekin, eta hortxe da erreferentzi garbia, Kaiku denborarik onentsuenak markatzen ari da, Erne beraz. Eta Kamargo lehen egun honetan, koska handia badagoela, ikasten ari da, espero zuten, seguru hau. Hor alde batetik Hondarribia, 3. Ziabogan 10:22 Hondarribirentzat, eta hemen da orain Kamargorentzat 4. maniobran 13:22. Eta ikusten ari garena, Mikel, treneruak 4 minuturen bueltan igotzen ari direla, 5 segundo gora edo bera, eta jetxi berriz 3 minututan ari direla berako luzea egiten. Nik uste dut datua kontuan hartu beharko dugula, urrengo txandekin pixka bat alderatzeko korrontearen joera. Hori da. Gehien bat korrontean eragina dago, ez, haizeana nik uste dut ez dela inbestaineko, tarteka bolada gogortxiagoak egiten du. 13ko bat neurtu du, duela gutxi gure anemometroak, baina bataz bestekoa ez da inaundia. 3-4koan bataz besteko. Ikusten dugu oraintxe bertan irudietan irterako bandera hori ez dela inbeste horrela mugitzen. Zumaia 13:20.
11 segundu terdiko tartea. Zumaiarrak Amargorekin erreferentzia hartuta. Badute hor datu bat. Atzetik bat badugu, seguru. Eta Zumaia eta Hondarribiren artean ere, hor lehen luzetan izan da, diferentzitxoa. Gero Hondarribik azken erreferentzian, azken ziabogan 3. Egin du, Zumaiarrek baino 4 segundu azkarragoa. Baina badago lana oraindik. Hemen Kaiku 4. ziabogan, 13 minutu eta 2 segundu. 13:02. Orain arteko onena, Jose Luis Kortak prestatutako kuadrilla. Eta gaur Istriborretik, Benito San Martin, Óscar Andrés Medina, Adrián González, Errasti, Zubiri eta Pascual, bestaldean Carlos Rodríguez Ababorretik hankeko lanetan, debutaria da bera, Javier Pérez, Steindel, Panika, Urdaibetik Sestaura joandako gizona, Etxebeste, Ángel Mari Rodríguez, Goian, Óscar Gómez. Eta hain zuzen ere, gurekin dugu Kaikuko ordezkaria, Antón Amador, buenos días, comienzo de regata inmejorable, ¿verdad? Bueno, nosotros parece que sí hemos empezado bien. Veníamos a Burdeos un poquito con la incertidumbre de qué nos podíamos encontrar por el tema de campo regata y corrientes y demás, pero bueno, venimos a competir porque Kaiku es consciente de que tiene que intentar estar arriba en la pelea todos los días y bueno, y en ello estamos. Este año además, sin el hándicap de los cupos, de los remeros propios, no propios, incluso Corta ha estado diciendo todo el año que este año no hay excusa para no pelear por la liga o para no estar adelante en la liga. Bueno, yo no sé si Corta ha dicho no hay excusa o hay excusa, ¿no? Lo que está claro es que después de los años que han pasado, pues sí, hemos rellenado un poquito más ese cupo de remeros propios y bueno, y lo que sí tenemos claro es que vamos a competir todos los fines de semana. Que los aficionados de Kaiku que estén tranquilos, porque todos los fines de semana vamos a venir a todas las competiciones a echar el resto. Pues mucha suerte, Amador. Horda beraz, Kaikutaren eritzia eta momentuz txanda honetan garbi nagusi Jose Luis Kortaren Bizkaitarra eta erreferentzi garbia markatzen ari da. 2. postuan Hondarribiak Zumaiari 4. ziabogan 7 segundoko koska, badiduri Jose Luis Erkizia postua finkatuta daudela lehen txanda honetan. Bai, eta oraindik beste bi luze geratzen die, orain ari dien hau eta ja bukaerakoa, eta ikusi da, lehenengo ziabogan Zumaia Hondarribi horre, lehenengoan Zumaiak segundo bat hobea zuen, bigarrenean biek denbora berdinan zeuden, horiek parekotasuna erakutsi digutelakoz, baino ikusten Hondarribi poliki badoala, 3. ziabogan 4 segundo Hondarribiarrak zeukaten bere alde, eta orain ja 8, eta ikusten da pixka finkatzen ari direla zailkapen hori, Ea datua ematen diguten epaimeitik, kronometraiarekin hor koskaren bat izan da, 17:44, Camargoren erreferentzia, 17:44 hartuko dugu erreferentzi egokitzat. Hemen Telmo deun ontzia. Unai Osa, patroilanetan, hemen dira Xanti Zabaletaren gorriak. Tarte handia, 17:26, Zumaiarren denbora. Egin dute azken maniobra, 17:26 eta bada baitarte 17 segundoko abantaila Zumaiak Camargori azken luzean dira orain denak, baina tartea nabarmena da. Hemen Kaiku. Hortxe dira Kaikutarrak, Óscar Gómez, arraun txiki hartuta hor prest. Hemen dator. Eta begiratu hor irudioetan, 17:03. Ze azkarre ontziai buelta eman azten dio korrenteak, Seguruti jo beharra dago, ibili behar da neurriekin. Bai, ontzia pixka bate boiatik erdia urrundu eta gero gira, pixka bate atzetik inada pixka eman da, gaineko guzia lan guzia korrenteak egiten du kanpoko ziabogoietan, Barrenen berriz alde gantziz.
Hemen dator Hondarribia. Ea ontzi barrura joateko moduan garen, garbi entzuteko Ramon Arritzen oiuak. Mikel Orbañano zor begira. Zeharka, ea nonden baliza. Gola bera handiak izan dituzte hemen ere balizekin, baina lan handia egin dute. Hortaz, topografo eta guztiz antolaketak alegin berezia egin nahi izan du. Eta behintzat bi horiek txukun eta egoki ditugu. Hemen dator Hondarribia. Hortxe Hondarribi, azken txampan Camargo. 17 eta 20 Hondarribirentzat, eta azken txampan Camargo, badator Camargo, amaitzera haien lehen estropada. 20 eta 30. Hori da denbora, 20 eta 30, eunenekoak momentuz baztertu egingo ditugu. Gainera finisha ere bada hemen eta datua zalantzazkoa bada erabiliko dugu. Zumaia eta Camargoren arteko datua hemen. 19 segundo azkarrago gorriak zumaiarrak. Asko balio du honek, Xanti Zabaletaren kuadrilarentzat. Xavier Urreisti, Istriborretik eta Ababorretik Mikel Olasagasti ilusia handiaren seme hankeko lanetan. Osa patroi lanetan, hor da Zumaia 20 eta 11 Zumaiarentzat. 19 segundotan hobetu dute Camargokoen denbora. Ba, erritmo altuagoan ere, 42 paladan sartu dira Zumaiarrak eta Camargokoak 37an, ez? Eta begira, Kaiku eta Zumaiaren artean, Kaiku krono guztiak apurtzen ari da, eusten gotik Kaikutarrak, hortxe dira Benito San Martín, Carlos Rodríguez hankekoak, Carlos Rodríguez Pedreñan aritutakoa joatzen demoraldian, Urdaibain ere ibilitakoa. Hortxe da, Kaiku 19 eta 44, Jose Luis Kortaren kuadrilarentzat. 20 minututik behera, Kaiku 19 eta 44, hor da Bizkaitarraren denbora. Eta hemen Hondarribia, lehen txandako, azken ontzia, hementxe dira, Orbañano zen gizonak. Zumaiarekin erreferentzia hartuta, 8 segundu azpitik dator Ama Guadalupekoa trainerua. 9 igo da errenta. Eta Kaiku alderantziz Hondarribiarekin konparatuta oso bizkor. Hondarribia 18, 17 segundo motelago. Horrek esan nahi du, Kaikuren estropada kontutan hartzeko modukoa izan dela erreferentzi garbia orain, ondorengo bi txandetan arituko diren Arraun elkartentzat. Bigarren txandan, Bordelen hemen Garona ibaian, bertako merkataritza eta industria ganbararen banderaren bila eta puntuen bila. Bigarren txandan, San Pedro, Tiran, Astillero eta Pedreña arituko dira. Gero Orezko txandan, Castro, San Juan, Orio eta Urdaibai. Badator Hondarribia, hemen txeda Ama Guadalupekoa. 20 minutu horietan hor bueltan izango dira. Azpitik agian. Ez, 20-0-0. 20-0-0, 16 segundos hartu dizkio. Kaikuko Hondarribiri, hortxe dira lertuta Hondarribiarrak, estropada haundi eginda. Dena eman duten mutil horiek baserri, hori ikusita. Argi dago nolako alegina egin duten guztiek hemen. Korrontearen aurkako burruka hortan, tentsio egunean, atxeden honi gabe. Hor da beraz lehen txanda honek eman duena Kaikuren denbora 19, 44 eta 28. Gero agian dantza txiki bat izango da eunenekoekin. Hondarribia bigarren 20-0-0 16 segundora. Zumaia 20-11-27, Camargoren denbora 20 eta 30, 46. Iragarkiak orain labur eta berehala bigarren txanda. Se vayan acercando en la región de Aquitania, la tierra de los vinos. Agurterdi berriz ikusentzule zareten guztioi. Bordelen gara, Garona ibaiako uretan gaur San Miguel Ligaren estrenaldia, lehen proba puntuagarria. Lehen txandan azkarrena Kaiku izan da, orain bigarren txandan San Pedro izango da lehen abiatuko dena. Jarraian minutu bateko tartearekin Tiran, 2 minutura Astillero eta 3 minutura Pedreña. Iasko zailkapenaren arabera ditugu beti gora erlojupeko lan honetan. San Pedro, Gabi Larrinaga prestatzaile hor duzuen prest. Fontan handia, bere
Galtza txuriekin preste San Pedro tarrak eta Laister izango ditugu lanean denak orain bigarren txandan aritu beharrekoak pronto dira eta hori eskatu dute prestatzaileek korrontearen eraginez txanden arteko diferentzia handia izango zelakoaren beldurrez ahalik eta tarteri txikinarekin martxan jartzea denak lehen txandakoak eta bigarren txandakoak, hirugarren txandakoak ahalik eta baldintzarik berdintxuenetan berdintxuak ezinezkoak direlako. San Pedro tarren presidentea hor Aranburu jauna, tribuna hortan Ibon Gaztañazpi, nola hartu dituzte, denborak lehen txanda amaitu eta gero. Begira irudiak ez, San Pedro momentu honetan izugarrizko korrentea jasatzen ari dira, betu, ontzia trabeskatuta ezin. Ze suerte txarra izan duten hor San Pedro tarrek, eutxia altzuten bezala, besoa jaso bai, baina isili hortzak ez dutu, eta ekin lanari zoriona San Pedro tarrei, kirolegez eutxi eta jarraitu. Naiz eta pentsatu, irtera honekin galduko ditugu segundo batzuk. Ibon, etzen gozoa izango horre batipat San Pedro tarren presidentearen sentipena, ez da? Hori da, kezkauta ikusi dugu presidentea izan ere irteera oso baldarra izan baita. Erne, begira tiran, begira ze arazoak dituen tiranek. Ezin dute ontzia behar bezala hartu estatxa hartzen ari zen orain bai lanak izango dituzte prestatzeko, Bai, txandako oso baldintza txarretan, pentsatu San Pedro Girtera egindun bezalako eginda, noa jon behar izan dudu. Nila erabat bestaldea, boiare etortzeko buelta ondixi amarra egin beharko du, eta nik uste dute oso baldintza txarretan. Irten dira alako moduz, baina irten dira galiziarrak, nahiko alanekin, baina badoaz. Hemen txeda tiran. Ruli ontzian. Hildako patroiaren omenez bere izena traineruari. Eta hementxe dira galiziarrak Dani Perezek prestatutako gizonak Alvarez patroilanetan. Eta pronto, hainbeste arazorik gabe, orain lanari ekiteko astillero. Esperientzia behar da hor, ofizioa. Baita ikusi arraula ikusi-jak irtera eman zai, baina denak arraunean ontzia alik eta zuzenen eta estatxa tiran mantentzeko horretan, Eta Mikel, barkatu Baserri, gure kamarak ez da gitartzen duen, baina San Pedrok ikaragarrizko arazoak ditu, berriro ere, baztar onera etortzeko. Erabat okertuta atera dira, eta nik ez dakit orain korronteren eraginez edo, baina arazo handiekin ikusten ditugu eta ikeragarrizko bidegaltzea egiten. Metro gehiago bai Ibon, zabalduta ez da, baina agian korrontearen eraginez edo behin aruntza joan direla kontutan hartuz, behin begira orain astillerok ere nolako norabide hartu duen, Bigarren abiatu den tiranek xuxenekin dio, baina hor da astillero ere Ibon, ze iruditzen zaizu hauen maniobra? Baleike, hemen justo estropada jokatzen ari den tokian meandroa handia da, eta baleike hemengo baztarrontan justo estropada baliza dagoen tokian, korronterik handiena akaso, hemen egongo da, eta propio Jon Salzamendik hartutako erabaki izatea. Arazo handiak baita ere Pedreñako entzat, Borja Gomezek ordu estatxa, eutxi, arazoak ezin dute ontzia zuzendu, estatxa utzita, Erne, ea lehiaketa batzordeak zer erabakitzen duen. Hasi dira, hasteko esan diote. Hasi dira, egundoko lanekin hortxe da. Pedreña lanean, gorabera handiekin hauek ere. Enrique López prestatzaile, korronteak hemen barnekalde ontatik indar asko du eta lehen hortik irtetzeko asmo garbia uste dutela entrenatzaileek ala dirudi orain Pedreñaren norabidea ere nahiko nabarmena da aruntza. Bai, ara bultzatzen du eta oso kontutan edukitzeko izango dugu lehenengo txandakoak egin duten denbora. Baldintza hobeagotan lan egin duteta. Pentsa korrontaren indarra zein den, lehorretik begi antzemateko moduan, ikusten da korronteak gora egin duela. Zerrote da, hor beran egotea traineru barruan. Hori da, ofizio handiko mutila ditugu hauek denak, eta nolako arazoak izan dituzten hor ontzia behar bezala prestatzeko. Begira denbora Kaikurena, 3:28, begira orain San Pedro markatuko duena.
4:10. San Pedroren denbora, lehen txandako guztieko hobeago egin dute, orain ikusi behar da, etortzerakoan zein den datoa. Bai, atzo talde bat entrenatzen pixka bat ibili zen, beroketak egiten, probak egiten, eta hirubider denbora hobeago egiten zute korrinten alde aurka baino, ez? Aurka ziren 2 minutu pasatxo, eta aurka 6 egiten zuten, ez? Erreferentzi garbia hartzeko joan eta etorri egin behar dugu, bigarren ziabogan, laugarren ziabogan eta helmugan izango dugu datu hobeagoa. Eta argi datua, Mikel, luze bakar batean, Kaikuk, San Pedrori, 42 segundu sartu bai dizkio, 3 minutu terdian. Ea bueltan, nolako datua ditugun. Hemen da, Tiran. Lau, 0:9. San Pedro eta Tiranen artean, segundotxo bat. Bai, nik uste dute irudiak esaten dutela, hemen irterako baldintzetan ontzia nola atera dien lehenengo San Pedro, erabat atzeago jonda, korrientean eraginez bestaldean, nik uste dute metro pilo bat gehiago inberri izan dudula, eta gainetik hori metro bat gehiago aparte ze baldintzetan, korrientearen aurka izugarrizko lana eginez, ez? Bai, baina Gabi Larrinak eta Fontanek erabaki hori hartu dute, eta erabaki dute gero etortzea, metro gehiago, baina behar bada baldintza hobeagotan. Gero ikusiko dugu, Astillerok ere joera hori hartu du, bueno, aztertu beharko dugu sakonean, hemen da Pedreña, ez, hau Astillero dugu, hemen denbora gaizki zegoen, zuzenduko da, hemen duzue, San Jose ontzia, hau Astillero dugu, eta Astillerokoen denbora 4:03, orain arteko denborarik onena, 4:03, Astilleroren denbora, Tiranek 4:09, San Pedro 4:10, txanda honetan, dana 4 minututik gora, eta lehen txandako kaskarrena hor, Camargo 3:35 ibili da. Baina joan da etorri egin eta gero, orduan emango dugu konparaketa bi txanden artean, hori garbiagoa izango da eta. Eta badator gainera San Pedro, begira datoa, izugarrizko diferentzia dago, txanden arteko koska oso handia. Kaikuren denbora 6:15 izan da, eta 6:51 San Pedroren denbora, 6:51, ikaragarria, Camargok 20 segundo gutxiago behar izan ditu lehen txanda horretan, Bai, eta 6:31 ontzia trabeskatu denean, baina non trabeskatu da, Beste, ia ontzi bat atzeago, eta hori gehitu berra oso baldintza txarretan, goiko aldean lehenengo baliza horretan. Pedreñaren datoa ziabogan, lehen ziabogan, 4:08. Tiranek baino segundo bat azkarrago, beraz behin-behineko sailkapena lehen ziabogan. Hortxe genuke Astillero 4:03, Pedreña 4:08, Tiranek 4:09, San Pedro 4:10. Eta Tiran dator orain, bigarren ziabogan. Baldintza oso kaskarretan orain korrontearen eraginez txanda honetan garbi ikusten da hori. Kaikuren erreferentzia 6:15, Tiranek orain 6:59. San Pedro baino 2 segundo bizkorrago. Segundo bat joaterakoan, beste bat etortzerakoan. Eta ez dakit zer izango duten buruan orain Kaikutarrek, baina korronteak horrelako indarrarekin jarraitzen badu, badirudi, banderatik gertu izan daitekela agian lehen txandako garailea. Ikusiko dugu, geuk ere estropada eremu hau ez baitugu ondo ezagutzen, datoak bildu, eritziak bildu ditugu, atzo entrenamentu saiotxo baten batera egin zuten, naiz eta uretaratzeko arazoak izan, arraunari batzuk izan ziren, hori ikusi genuen, eta dato batzuk izan ditugu, sukaldeko dato batzuk eta badakigu korrontearen eraginez diferentziak ikaragarria direla hemen. Astilleroren denbora 6:29, Kaikuk baino 23 segundo gehiago hemen bigarren ziabogan.
Eta barkatu Mikel, gurekin dugu Josetxo Aranburu, San Pedrotarren presidentea. Josetxo, eguerdion, arazo asko gaur, ezta? Bai, arazo ondila dakagu denak. Ja korriente handitzen nahi da, eta hemendik aurrea oso zaila izango da ja baliza hartzea. Eta gero korrienteen kontra gogorra eta zeabak emateko bildurrez beti eta oso zaila. Zailago. Bigarren txanda honetan nabarmen egin du gora, korronteak. Bai, nabarmena eta bizkanaka igoko da. Bakigu korrentea gehiago izango da, hemendik aurrea, eta problema gehiago edo kezka gehiago izango dira hemendik aurrea. Hori da, eta ikusten dugu Juan Carlos Fontanek korrontari iskin egiteko beste aldera joateko erabaki hartu duela, ezta? Bai, beak ibili dira entrenatzen, eta nik uste pentsatzen du hangoa hobia izango dela, eta beak ezkerra junda, ezkerra hango aldea junda, eta nik uste pentsatzen dugula handik hobeto joteko, eta gero hobeto joteko baita ere. Hoi da entrenadorea eta Juan Carlosekin hitz egin dute, eta horrela pentsatzen dute hobia izango dela, eta horrela egiten dira. Eskerrik asko eta sorte. Aranburu jaunaren hitzak eta bigarren ziaboga egin dute guztiek, eta datua da 6:29 hemengo denborarik txukunena Astilerok txanda honetan, baina 6:29 hori Kamargok lehen txandan egindakoa baino kaskarragoa da, ikusi zailkapena. Lehen txandako lauak aurretik, Kaiku, Hondarribi, Zumaia eta Kamargo, gero bigarren txanda hontakoak. Astillero, Pedreña, Tiran eta San Pedro, eta horrek dena adierazten du, Baxer. Bai, adierazten du gaurko estropadoren ondoren ez usteko handiak izango diela, ez? Horre, lehenengo txanda jokatu dutenak baldintza hobeagoak, eta esate genuen teoriko atzeneko puestotan egoteko hautagaia zirela, baina lehenengo estropado honetatik oso ondo zailkatuta aterako direla talde horiek, ez? Gehien bat Kamargo eta Zumaia, ez? San Pedro eta Tiranen artean segundo pare bat Galiziarren alde. Kaikuren erreferentzia hor da hirugarren ziabogan 10 eta 12. Eta hor urruti San Pedro, gero errekuperatuko ditu segundo batzuk, baina ez beharrezko guztiak. Lehen txandako baldintzak askoz ez ere hobeagoak izan dira, Jaun Andreo. 11 minutu eta 23 segundo. San Pedroren denbora, 11 eta 23. Hor Kamargok, lehen txandako Makalenak 10 eta 35 markatu du. Ia minutua. Oain zaiatuko dira, aldekoa, aprobetxatzen hori gutxitzeko, baina... Bai, batez besteko bat hartuko dugu, baina tarte handia. Bai, ikusi besterik ez dago, korrenteak nola bultzatzen duen. Ibaia zabala da, ez dirudi, baina ben irteerako boia hortan horre egiten den errepresa gai hori ura abiadura handiak indatorrela. Bai, eta horre, nik uste dute, lehenengo ziaboga erdiparean kurba egiten du Ibaiak, eta horregatik ies egiten dute kanpo aldera ontziak, ez? Pixka bat korrente horrei igezi egiteko alegin horretan, ez? Hemen da Tiran. 11 eta 22. San Pedro baino segundo bat azkarrago. Eta argi dago, ustekabeko latzak izango ditugula hemen, eta Kaiku, Hondarribi, horiek lehen txandan izan dutela hor abantaila eta aprobetxatu dutela hori batipat Kaikutarrek. Azkenean 12 puntu banatuko dira. Badakit gainera batzuk ez zutela nahi entrenatzaileek, eta azkenean erabaki da puntuagarria izatea estropada, baina hau ikusi eta gero, seguru nago oraindik aleginen bat izango dela San Miguel Ligak erabaki bereziren bat hartzeko, baina estropada jokatu eta gero hori oso zaila da, aldez aurretikako erabaki izan behar da, baina baldintza berezietan estropada hau eta agian horrek ere kardezak erabaki bereziren bat. Momentuz Astilleroren denbora 11 eta 15. Txanda honetan nagusi dira Astilleroko urdinak. 11 eta 15, 11 eta 23 Tiran eta San Pedro. Tirani 11 eta 22 eunenekoen dantzarekin, San Pedro 11 eta 23 orain eunenekoak ez dira garrantzitsuak.
Ba, eta pixka bat, orain San Pedro irugarren, laugarren ziabogori ematea doan, esan, lehenengo luzea 4:10 egindula, eta korrientean aldeko bigarren luzea 2:41, ez? Hemen dator San Pedro. Eta pentsatu ze indarrakin ontzian, noaino joten denez. 0-3. Malau 0-3 eta hemen da Pedreña, oraindik hirugarren ziabogan. Amaika eta 22. Astillerok 11 eta 15 egin du, eta 11 eta 22koan, hor da Pedreña. Tiranen denbora berdinan. Hor dira Galiziarrak, Ruli ontzian. San Pedro eta Tiran parean, hori da GPS-ak orain ematen digune datoa. 14-0 izan da San Pedroren erreferentzia, laugarren ziabogan, eta hementxe dira Galiziarrak, Tirango gizonak. Parean, nik nere kronoarekin eskuz, 0-4 behar bada. 14-0 hartu dute epaimaian. Beraz, 14-0 San Pedroren denboran. Eta ikusten ari gara ontzien norabidea. Korrontea kasu batean saiestu eta bestean aprobetxatzeko aleginean. Hemen Garmaren agindutara Astillero, txandako nagusia oraingoz. Hortxe dira, Jon Salsamendik prestatutako gizonak. Astilleroren denbora 13 eta 56. 13 eta 56. Astilleroren denbora. Ze pentsatuko ote du Jon Salsamendik gaur kanpokaldean. Astilleroren kasua berezia da, gogotik ari dira prestatzen 8koa. Espainiako txapelketa dute urrengo asteburuan eta hori ongi prestatzen ari dira garaipena lortzeko asmoarekin eta atzo adibidez 8ko titulararekin entrenaldia egin eta gero arraunlari batzuk bertan utzi zituen Astilleron atxeden hartzezaten, baina beste 4 ekarri zituen onuntza, 2 sartu nahi zituen atzo eta ze burua usteak entenatzaileentzat, eta kasu hortan gehiago oraindik Jon Salsamendirentzat. Bai, denean ondo egin nahi ez, 8koan eta traineru denboraldi hasieran puntuek ez galtzeko hor matematikak dantzan jarri behar, bi talde onak mantentzeko ez. Hemen da Pedreña, laugarren ziaboga Pedreñarentzat, 14-0-6. 14-0-6 eta diferentziak bitxanden arteko konparaketa eginda, ikaragarriak ditugu. Camargo hor laugarren ziabogan, laugarren genuke, gero Astillero, Tiran, San Pedro eta Pedreña. Eta kaikutarrek momentu hontan izango dute korapilotxoa sabelean pentsatuz gaur baldintza on hauetan ongi moldatu direla eta bandera agian irabazteko aukera garbia badutela. Barkatu Mikel, gurekin bai dugu Tiraneko ordezkaria, Jesús Núñez. Jesús, buenos días, un año más en la ACT. ¿Cómo se presenta Tirán a esta Liga San Miguel 2011? Pues con mucha ilusión, con ganas de seguir haciéndolo bien, manteniendo la continuidad de la temporada pasada y con el objetivo de al finalizar la temporada pues seguir un año más en la Liga y mejorar los resultados del anterior. Demasiados problemas en este estreno, ¿verdad? Sí, me parece que vamos a empezar ya con un hándicap porque, como se está viendo, el Río va peor. Los de la primera tanda nos están metiendo unas diferencias abismales y ahora, a partir de ahora, pues en nuestro caso, que nuestro objetivo es la permanencia, tenemos que empezar a ir restándole a los 4 de la primera tanda puntos
porque aquí hoy la verdad es que la dirección de la CT se ha lucido. En esta tanda, Astillero es quien está marcando el mejor registro. Importante terminar segundo y por el momento estáis en dura pugna con Pedreña y con San Pedro. Sí, el segundo sería el menor de los males, ¿no? Sabemos que Astillero es un barco de tanda de honor que posiblemente hoy venga con alguna baja por motivo de que la semana que viene van a remar el Campeonato Nacional de Ochos, e intentaremos aprovechar y conseguir dentro de lo que hay hoy aquí el mejor resultado posible. Suerte. Hortxe dira tirangoak, San Pedrorekin konparaketa eginda orain San Pedro bizkorrago. Ikusiko dugu GPS-ari puntualki hemen kasu gehiegi ezin diogulako egin, hobeda hemen joan etorri osoa egin eta gero erreferentzi garbia hartzea. Tiranen denbora, 5. ziaboga horretan, 18 eta 29. 18 eta 29. 18 eta 26. San Pedro. Eta balizak hortxe, momentuz eusten. Bai, neko ondo kokatuta mantentzen dira, alde horretatik ez da arazorik, bakarra, ontziak nola moldatzen diren gehien ziabogetan, eta bateako eta besteako luze horietan ikusten dituguan kanpo aldeko balizartan ia ontzi guziak azpitik pasatzen dutela boia, eta hemen barruko irteerako boia berriz, ikuiturez dituztela egiten, ontziak ies egiten dutelako, ez? Korrientean eraginez. Jose Astillero gurutzatu eta hor gain gainetik 18 eta 23. Txanda honetako denborarik onenak markatzen ari da Astillero, baina oso urruti txanda honetako ontzientzat lehen txandan aritutako traineruak. Hemen Borja Gomez Oiuka. Hemen da Pedreña. Erne. San Pedro helmugan. Hortxe, San Pedroren lanak. 21 eta 10. San Pedroren denbora. 21 eta 10. Camargok, baino 40 segundo gehiago. 20-30 egin du Camargok, San Pedro 21 eta 10. Distantzia, diferentzia, ikaragarriak. Hemen da Pedreña, 5. maniobra egiten Pedreña. 18 eta 47. Hau zenbakien txala da, Baserri. Bai, zenbaki pilo badugu hemen eta besteako referentziekin. Baina, estropada bea, korrientea direla, ez direla, niko txukun, ez? Hemen da Tiran. Tiranen denbora, 21 eta 11. San Pedro baino segundo bat gehiago, punto bat joan da hortik. Eta bien bitartean hemen belauntzi handi bat, ez dator abiadura handian, baina bazterrak nahazten eta estropada eremura sartuta. Hori bai, turistak pozik argazkiak ateratzen eta tira. Hau Garona ibaia da, hau Bordele da. Hemen beste arau batzuk dituzte kaia barruan ibiltzeko. Ea, kalte gehiagorik egin gabe aurrera goazen. Bai, olato kalterik ez, bakarra hemen epaileak amaierako lerru hori oztopatzeko beldura zeukaten. Badator Astillero. Orain, 21-0-5. 0-6. 21-0-6. Eta epaimaian urduritasun pixka bat ikusten dugu. Eta badirudi kanpokaldeko balizak baduela bai arazoren bat. Korrontean ere eraginez jakina. Ea lehen bailen hori zuzentzeko moduan diren. Txanda hau
bukatuko da, aparteko goraberari gabe, hor da Pedreña, Astillero eta Pedreñaren artean tarte handia da, 15 segundo bai. Hori da GPS-an markatzen diguna eta estropada punto hortan garbia da referentzia. Kaikuren denbora 19:43 lehen txandako garailarena, gero Hondarribik 19:49 egin du. Hirugarren Zumaia, laugarren Camargo eta hoiek zailkapeneko lehen lautokitan. Astilleroko 21-0-5, San Pedroko 21-0-9, Tiraneko 21-11. Hemen dator Pedreña. Eta Pedreña txanda honetako motelena izango da. Baina, barkatu Mikel, bada eta albistea hemen. Bai, 21-22, aurrera Ibon. Barkatu Mikel, albistea hemen dago eta estropada bertan bera geratu da, bertan bera geratzen ari da. Itxura denez, arraularien segurtasuna ez hemen dago bermatuta. Eta bertan bera geratu da. Ederki ba, segi hortik, adirazpen horiekin, Hidalgo jaunaren adirazpen horiekin.